Donostiako Txobinenea auzoko aita abartuzaren etxeetako bizilagunak azkenean otsailean sartu ahal izango dira Morlanseko etxe bizitzetan euren auzoa berritzen duten bitartean. Hauek izan ziren 2011ko azaroko uholdetan kalte handiak izan zituztenetakoak eta pasaden astean ere berriro atarietan izan zuten ura. Datorren ostiralean Donostiako udalak etxe berrietan sartzeko behar diren azkenetako pausoak emango ditu. Otsailaren lehen astean egingo da zozketa eta hortik aurrera etxe berrietara sartu ahal izango dira. Gaur bertan ikuskatu dituzte etxe bizitzak Eusko Jaurlaritza eta udaletxeko teknikariak berogailuak eta galdarak adibidez. Horrela datorren otsailetik aurrera Txominenea auzoko Padre Abartzuza etxetako bizilagunak sartu ahal izango dira etxe berrietara. Euren auzoko obrak iraun bitartean udalak ordainduko du alokairua. Eta bizilagunek komunitatea eta kontsumo gastuak besterik ez dituzte ordainduko. Aita Abartzuzaren etxeak izango dira Txominenea auzoan lehenengo botako dituztenak.